Kaixo, bideogidanetan Nextcloudeko aplikazio bati buruz hitz egingo dugu. Zehazki DEC aplikazioari buruz. Bai? Lehenengo txangoa emango dugu aplikazio honetan, ikusteko pixkat zertarako balio eta zeintzuien bere ezaugarri nagusik. Bai? DEC aplikazioa planifikatzeko erabiltzeko moduko bada, aplikazio bat, hau da, zer eginen kudeaketa burutzeko aplikazioa da. Eta beti ere, pixkat Kanban estiloa mantenduz. Gu irakasleontzako baliogarri da, baina baita ere ikasleentzako oso erabilgarri izan daiteke eta ziko erronkatan lanen egin dienen. Badakigu, beti badaula erronka guztitan, badaula urrats bat planifikaziorako, eta hemen ikasleek, bere ikaso deian baita ere, erabilizakete DEC izeneko aplikazio hau planifikazio egiteko, oso horreixa dalako. Orduan goazen ikustea, pixkat aplikazio honen ezaugarri nagusik edo zeintzuien, lehenengo txango egingo dugu. Orduan, bertara sartzeko, badakizuen Nextclouden, guain arte ikusi dugu fitxategik eta artxibok eta karpetak izeneko aplikazioa, eta guain ikusiko duguna da DEC, bigarrengo hau. Hau da izango litzeke, hemen irikitza bali mat ezkerreko zutadea baita ere, hemen daukezue, bigarrena, DEC. Urrun, DEC irikizkioz, azaldoko zaizue itxura hontako aplikazio bat. Urrungo txartelak, hemen azaltzeizkizue, eta hemen azaltzeina da atzeratuta, txartelak izango horiek ez zereginek, udazkenu zereginek, atzeratuta dauden, txartel bakoitzek jartzea badaket epe bat, edo noizko inbeharreten urrun atzeratutako txartelak agertuko liekea, gaurkoako, biharkoako, urrungo zazpigutako edo epegun mugarik ez gabeko. Orduan hemen lehenengo pantalla hontan azaltze zait ditudan taula guztitako txartelan egoera zein da. Egokin izango litzeke mugak, epe mugak jartzea, eta jungo litzezkiteke hemen azaltzen denak. Baina modu bat izango litzeke ikusteko, txartelak dira hauek. Lanak, zereginek. Gero, aipatu baita ere, hemen bilaketak iteko laukitxoa daukitela, orduan, adibidez, Moodle jartze bali mat, ingo itena da, taula guztitan, ingo bilaketa taula guztitan, hemen gora nahu ezaztu. Taula guztitan, hemen dazkoeten taula guztitan, gero sartuko geha taula batea edo beste ikusteko zeri buruz egin itzaiten, baina taula hoetan, zateit, ze zeregin dauden Moodleekin, hemen, ze ikusia daukena. Ikustezue, batzuk badaudela. Ez dauk izan beharrik, ekintzak, 0 ekintzak taulakoa, edo gaitasun digitalko taulakoa. Baizik eta denatakoa. Entet bilaketa bat denatan. Orduan, goazen ikustea, DEC honek, DEC aplikazionek, DEC aplikazioa zertaz osatuta da. DEC aplikazionek ditu taulak. Dakoet hemen, 0 ekintzak izeneko taula. Taula honek, taula guztik zerrendak dituzte, zerrenda bat, goitibera, irakaslearen kudeaketa izeneko zerrenda, harrera izeneko zerrenda, beste zerrenda bat, goitibera, ezagutzaren kudeaketa izeneko beste zerrenda bat, prestakuntza izeneko beste zerrenda bat, eta azkenik bost jarduera izeneko beste zerrenda bat. Bost zerrenda, taula hau sortu dunak alaxi erabaki dulako. Ze taula bat sortzeakon utxik sortuko da. Eta guk erabakiko dugu ze zerrenda sortu bertan. Orduan, goazen ikustea beste taula bat, adibidez hautxe ikaskuntza prozesukoa, eta honek 3 zerrenda ditu, egiteko, egiten eta eginda izenekoak. Hau, igual da oso oinarrizko taula, planifikazio bat burutzeko. Hemen jarriko ditut zerrenda hontan, taula hontako egiteko zerrenda hontan, hainbat txartel, beste kontzeptu bat, txartel, zereginak. Orduan, zeregin hauek, ni posible eta adibidez zeregina pronoleiak eta egiten nahi bali manaiz, posible dut pasatzea egiten izeneko zerrenda hontan. Lehenengo posizioa eman, nahi etelekoa. Eta buruta bali madet, amaierako espazioa eman dezaket.
ikusten zuen hau pantalla taktil bat bali madoket, izan gela interaktibo bat, izan talet bat, izan hori pantalla taktilekin, eskuziteko moduko, arrastratzeko moduko zeak diela, zereginak, txartelak esan dugu, hemen deken ala ipatzeulako. Orduan baitut hainbat taula, eta taula bakoitzek bere zerrendakin. Gero, zer gehiago, ikusten zuen bezala, zeregin batek izan ditzake erabiltzaileak esleituta. Hau da, zeregin hau, Inigo Balerdi eta Rosa Santzi esleituta dau. Urrungo beste zeregina adibidez. Raquel Pascual, Garbini Iriarte, Andoni Berasa, zereginak personai, usuarioi, erabiltzailei esleitzeko zereginak aukera matue. Zereginetan baita ere, posible da jartzea etiketak. Ekintza bat baldin bada beharrezkoa, edo ekintza bat bukatu baldin badet, edo dalakoa. Baina ikusiko iteu, ze etiketa beak badakarkizki batzuk, dek honek, baina etiketa norbeak sortu ditzake nahi ditun etiketak. Orduan, hemen bilaketa egiteko, taula baten nau, bilaketengo nuke taula honen barrun, posible dut filtro jartzea, adibidez emango jotoni, iragazki jartzea, hemen ez dauzket asko erabilitazeaik, etiketaik, baina, imaginatu esatetela, ekintza beharrezko ekintzak, eta soilik nahi dut ateatzea hemen beharrezko ekintzak. Klikatu hau, notak editzen zait, hemen, etiketazun bakarra. Edo esan dezaket, Rosai esleitutako tareak. Saltzizkit, bi tarea. Posible dut filtrok jartzea eta zeregin guztik ikusi ordez, hau da txartel guztik ikusi ordez, batzuk soilik ikustea. Honekin. Gero, badauket, nebelin bat modu, zeregin asko bali mauzket, aukera igual egok izan diteke, txikixegon ikusi alizateko, ikusten handitu edo txikitu zereginek, igual egok izan diteke, hemen, kaso honetan zeregin asko bali mauzket, trinko gokiteko, ikuspegi orokorragoa eukitzeko denana, ikusten zuen. Eta azkenik, hemengo dauken beste ikon honekin, esateitena da, zein dan taularen jabea, kaso honetan Rakelek sortutako da, eta zeinekin partekatu du, Nerea Santziz eta Inigo Balerdirekin. Kaso honetan, etiketak hemen azaltzeie, beak erabiltzeitun etiketak, hauek dekek sortutako edo kartzitun etiketak izango lieke, hor badaude. Adibidez hemen, ez nezen dugu atzen, baina, txenbarkatu hemen etiketatan, beranduago, bukatuta, ekintza beharrezkoa edo rebisatzeko, euskaraz jarretako etiketa daude. Nahiko banu, etiketak gehiago bauzket gehitzea, hemen, Eta lehenengo ikuspegi honekin amaitzeko, hemen azaltzezki dauzketela 6 taula, nerekin partekatutako daude 2, bat eta 2, hau, beraz, lau hauek, nik sortutako die, ikus dezaket hemen baita ere hau klikatu eta esatalima taularen xehetasunak, zeinekin dauketen partekatuta, hau dauket talde batekin partekatuta, ez soilik erabiltzaile batekin partekatu dezakete edo zeinekin. Adibidez, ikaso deian, irakaslek sor dezake zabat, deken planifikatzeko taula bat, eta ikasle talde batekin partekatu. Hemen jarriko nuke ikasle horren taldea. Hau odeia da, goatu. Ikaslek ikaso deian funtzionatzea eta erabiltzea. Eta editatzeko aukera edo ikusteko aukera soilik edo eman dezaket. Editatzeko aukera kentzeko de badaut. Tazkenik, hemen beran, deken ezarpenetan, nahi izan ezkeoz, posible da txartelaren identifikadorea agertzea. Eta hemengo zereginek, hemen azaltzezkiten, deken azaltzezkiten zereginek, klikatze balimat, azpiko hau, erakutsi taulak egutegi zereginetan, hau klikatze balimat, badau beste aplikazio bat, task zereginak izenekoa, eta hemen azalduko lezizkiteke zeregin hauek baietz, da beste modu bat kudeatzeko.
Bai, agian ez zait, hemen txazaltzizkit, bale? Agian zait interesatzen, hemen agertzea zeregin gisa horrela, bale? Kein nengo dut hau, ze guaingoz dek aplikazionekin soilik gabiltzelako. Orduan, horrengo bideo gidan ikusiko du pixkat nola sortu taula bat, eta nola zerrenda bat, eta nola gehitu erabiltzaileek zeregin bati.